Hola zuek, ze moduz? Ongi etorri beste bide batera. Gaur gaixoak azten dira, hemen nago Maialen eta Iratikin. Hola! Eta, bueno, gaur doko bazkaixo ondioz dio jaixak, baina, bueno, berdin ospatu bihau. Eta hori gurekin etorriko zatela jaiz, eta natxiki pertsona honek asko ikusiko dituzue. Herri honi zua mungo jotxan hau. Hori da. Hori ben gari bazkaltzen daukotanetik, superrona dago humusa, gari agasako disfrutatzen. Humusa ez, Ez da la humusa, joder, vale, guacamolia. Lasa, izan ya igual sortzireun aldiz gaizki. Guacamole, ensalada, fueta, albondigak, patatak, gaztaia, hamburguesa vegetarianuak, keruzten xoba izan dela hori txukaldatia, baina, bueno, espero onak egotia Sara. Sara jango ditxu. Ondo dira, ona. Gero gehiago komentauko. Eta zuri egiten? Atzaldeo. Bueno, hasingo ga txosnen irekiari jakin. Hasieran dauko pregoitxo bat, eta gero ja danok disfrutatzera. Bueno, hemen dauko bebai xaxau bat, eta tankadankako representante bat, tire bat, gure aurtengo talde omendua tankadankadalako, eta igandian eukiko duzue gitarago oso bat tankadankakin elkarlanian indogo eguna, eta danok animatu zaitxuegu betortzera. Hola zuek. Kaixo, no. Hau da, ez da gertu kanal honetan, Holandan dagolako. Baina... Eta torrenez jaizitarako, tipo Vitoria Nacho. Efectivamente, Vitoria Nacho horri naiz. Total. Baina txosnetan. Importantia. Ba hori gaur zapatua da, biziri gare edo hori uste dugu. Ikustu zure gure aurpegisak ez, eta gure hautzak indago bi ordulo bakoitzako hiru, eta txosnetan gare berriz, eta egitara guardurandak egun osorako. Eta zenbio goin, tabernetara joan basua jasotzera. Eta basua garbitzu, atzo inabana, iguala, pues gaur bai. Ezin dugu basua garbitzu ez dauko txosnetako giltzia. Hori behar asoa, baina bueno. Pues nada. Hori, gero arte. Aio. Aprobetxatuz kanpo aldea dagoela euriz bustia, tragoa hemen hartu ezkero konpon daiteke guztia. Batzuei handik ikusi diet lo egin gabeko ostia, nik ere atera gurako neuke gau pasero argazkia. Zuek, honeka aroa eta ni dramak eukitzen taldiekin.
seguimos contando la noche, hauga berriro albatani, ja tramak soluzionota, gora etorri izan dela hostia, oso gora etorri literal. Eta goain zareten zuzen, tremenda jauria, txos nagonetik, gora xoxo. Zuzenean. Hola zuek, barraketan ibilibia galarranitan. Xabizeken horpegi hori larranitan ibilibia galarranitan. Globuetan kamara bat irabazidot gero erakutziko zuek. Toko jaten kamarian, superpolitxa da, humiena da baina bueno. Ai, ez da. A ver. Hola zuek, ze moduz. Bueno, asteazken gaba da jaixak atzo gabia mokatu ziren, baina akorda hori zontxe ditatzen eguala, ene bala bukaria grabau. Orduan jantzi dut, soñako marabilloso hau nire amak ekarri ostala aste buruan, zuei agurra itxeko, jaixak oso top jondia, emozio asko paso ditugu, bueno, nik eta nire ingurukuek, baina orokorrian valorazio positibua, oso importantia eskerrak Xaxauri. Xaxauri bergarako jaikon bertxa askotan entzungo zinuten txosetan egon gala edo Xaxau gora bera. Kriston lan hain dabe, nila enao Xaxaun, bueno, ene Xaxauen parte baina, bai sentitzen naiz nolabait familia horren parte, denbora batez erekin egon naizelako lanian, eta aurten be erekin lan indot eta oso eskertuta nago. Kriston lan egin debelako, bai Xaxauen parte dienak, bai turnuak eta ardurak euki dituenak, eta batez be baitxa gune hori seguro eta danondako egokisa bihurtu da ben jende horre da nahi, pues eskerrak. Eta hori, ontsekin ez dator, azte buru potentia be bai. Ez dakit grabaukoten, porque jaixetan aztu itxejaten, en plan, nahi eman grabun behozu, Andrea. Baina, bueno, grabaukotzu etxo akordatzen maneiz, eta bestela, pues, nire Instagramian garraitu hor, seguro, ipintzu dutela zehose. Así que, mila esker ikustiarren beste behin ere bidixuak, eta berrengo baten ikusiko ga.